aurtengo girua ez da onena, baina bueno, pandemia eta geho hainbeste urte ongabe, ba, behintzak gogua ikaragarria da, eta bueno, nik uste dut, herrikua beti ere ez du faiatzen, jendeak azkenian zoze berua garai honetan ondo hartzen du, eta gogua egin. Eiten du notzakin, ba, jilda batzu dazkagu jateko pintxo bezala, eta gero, ba, otzonekin, ba, brotxeta batzuk egiten egea, olagarro brotxeta batzuk, piperrautxakin. Zorionak benetan jasotzen ez duen rekonozimentu honek egin txiki batean behintzat saiatzen dalako zuei nola baike onartzen egin ez duen lan guztioi, zuek eta zuek zuen aldamenen izan egin zuen guztik. Euskadin daukagun gastronomia orokorrean dana da elitekoa, beraz horri lotzea ezinbesteko da etorkizuneko ibilbideoi aldan hobetu daiteke. Egia esan da, pintxoak lagungarri edo bide lagun aproposa du txakolina eta horrekatik egiten dituguten ekitaldi guztietan dugu txakolina ba, pintxoa dastatzeko unean. Espero dezagun hemendik aurrera ere bidean elkarrekin ibiliko gerala bai getareko txakolina eta pintxoak. Jaten da edaten hasi zaitezte, bedeinkatua da dena, tatxakorinak eman dezala, bigarren bedeinkapena. Bigarren bedeinkapena. Bere gaurko lanak amaituta amalau minutu eta hogeita amalau segundu. Zortzi minutu eta hogei segundu. Bere errotu karmene gizatzen.